Musikari gazte askok sare sozialak dituzte ikasgela eta agertoki gero, eta sare sozialen bidez toki ezberdinetako musikarixak elkar ezagutu eta talde artistikoa sortu daue. Antzuolako Irati Gardoki Larrea eta Irati Jauregi Salinas Hernaniarraren musika ekimena da gertuko adibide bat. Hernanikoaren Zingiren bidea kantuaren bideoa ikusi hauen YouTubeen Gardokik, Gustauen jakon eta bere bertzioa egin eta bidali egin otzan. Hainbatetan gozoa, besteetan mikatza, bai dela beratxa, gure bizi baratza. Oroitzapenak batuz, milaka historia berriz. Elkarrekin musika proiektu bat abiatzia erabaki hauien, eta hala ari dia, Antzuolako jaialdizan egin hauen elkarrekin jendaurrian lehenengo saioa. Eta otsailaren 12an Lizarrako kastetxean eskainiko daue estrainako kontzertua. YouTubek elkartu zintuztela esan geike? Bai, nik bere bidixo bat ikusi neban Zingiren bidea kantua igozean YouTubera, eta musika estilo antzeakoa danez nik entzute dutena ikusi neban eta pila gustau jaten. Eta orduan erabaki neban cover bat grabatzea bere bersinua eta bialtzea erabaki neban, eta hortikan ezautu ginen. Zeratik arrapau zintuen kantu horrek? Ez dakit, esan duten bezala, musika estilo lasaixa bezala da, eta azkenean YouTubeen zure estiloa badaki YouTubek zein dan, eta nik bastante musika lasaixa hola entzuteot, eta horra gertu jaten kantu hori? Bai, kantu hori eta ikusi neban, eta enbukle geneukan, entzun nebilen, eta esan neban ikasi bio gitarran. Zer esan dutun berak? Ez dakit bera oso juta gongo dan bere kantuen bertzinua jasoten? Ez, esan zuten sorpresia izan zala, ze inok ez sotzala bialdu ez errolakoik, eta pila guztau jakola ineban berzino hori, eta behar nizetan ibiltzen itzen eta galdetu sostan, eta hortikan esan sostan guztauko jaten behakien proiektu bat edo hastia, eta hortikan hasi ginenen saiatzen, ezautzen pixkat, eta hola, ezautu ginen. Eta suposik, zeukatzen nabil, hemen Antzuola musikari asko dauz, baina bia badauz taldietan, edo bestelako proiektuetan, da bakarlari moduen etzeuen gura, eta betxu. Ez, ni superlotatisa naiz, eta orduan bakarrik kostau itxe jaten. Eta orduan baten biharra neukan beti, baina inorzan animatzen benetan hortan jartzera, lagunekin eta bai ibili izan nintzenen saiotan da bestia, baina inoz ez ginen animatzen kontzertu bat emotera, eta orduan niri kriston atia zabaldu jatela esan leike. Eta asmo daukotzu, egon jasan geike bikote artistiko zarila, ez dakit izena asmatu da zuen. Izena ondio ez dauku, ondio karteletan Irati Gardoki eta Irati Jauregi agertzen da, baina bai, esan leike talde... Asmoa badaukatzu, hasi zari ea. Bai, hori da. Antzuolarrok jaialdizan egin zabien, lehenengo kontzertua, ez da? Inginutzen bere kantu bat jo, gero nere bat, eta gero inginuan mashup bat, berzino diferentiekin juntauta, eta jendeak esan zegoen bastante politxe esan zala, orduan hortikan jarraitzea erabaki ginoan. Zer musika estilotan kokatuko ezari, lasaia, musika lasaia esan dozu, ez dakit gehien popetik? Euskal musika berzinoak egiten ditu, danetik gehien bat, baina esango nuke, Einaute Lorri eta gustatzen jakula bixoi, Idoia Asurmendi baitxa Izaro, bixoi pila gustatzen jaku, eta arlo hortan kokatuko neoan. Konposatzailea be bazari, segituan entzungo dugun kantua zuk zeuke sortutakoa da, segituan horretzen inguruan berba egingo dugu, baina beak be sortzen ditu, orduan ez dakit zeuen funtzionamendu modua zein izango da? Ondio ez gazi bixok batea kantua sortzen, baina indauku berba eta hemendik aurrera asmoa dabala kantuak sortzen hasteko, baina ez du jarri baten lana izango da letrak idaztea eta bestiana musikia, baizik eta bixona batzutan igual batek gehiago idatziko dau, beste batek gehiago musika arlotik joko dau, baina bixok dana itxea pentsatu. Bi bakarrizare, oraingoz, ikusiko da gero etorkizun baten zer, oraingoz bizarie, baina instrumentuak 11. Hau da, gazte azken aldizan gertu ditudan gaztiak alaxe ikusten ditut, multi-instrumentista eta haupasuek dudabarik.
Zu gitarrarekin, ikusiko zaitxugu segitxuan, baina trikitixarekin hasi zinen. Bai, nire instrumentua betidanik trikitixa izan da. 8 urtekin hasi nintzen, baina gero ja bukatu nebanean trikitixako klasiak hartzea eta hori dana, erabakinean gitarria ikasteko gogoan eukalaz, horrek baitxera gehiago laguntze sostan kantatzeako orduan trikitixa baino. Eta erabakinean gitarria ikastea, eta oin baitxan abil nire kabuz pianoa eta ukelelia be ikasten. Eskolara joan barik? Bai, hori da. YouTubeen bitxartez? Bai. Da zela jakiten dozu bideo nik kasuen, ero bestiari kasuen? Ni gehienetan akordiak eta bai hartzen ditut internetetik edo YouTubetik, baina gero ritmoa nahi urtetze jaten bezala egiten dutez pertsona horrek igotzen daren ritmo esaktua jarraitzu. Gehien bat, niri barrutik urtetze jaten ritmoa jarraitzen dut eta hola kantua ikaste dut. Horren esan dugu trikitixa, esan dugu gitarra, esan dugu ukelelia eta esan dugu pianua. Bakarrak lau. Eta beste iratipe, bide beretik esango neuke. Zantzuolarroken ikusi gaben gitarra, okerrez banabil, gitarra elektrikoakin, baina perkusioakin be bai. Bai. Eta gaur azkenien ez da etortzeko aukerarik ez daue izan. Baina bere instrumentua berez akordeoia. Eta akordeoiakin etorri behar zen. Bai. Eta alaxe berape, hola ikasi dau. Bai, akordeoiakin hasi izan eta gero gitarria Iker Laurobakin ikasi dau eta behakin ibili izan da kantu batzuk grabatzen. Eta hori, eta gitarra elektrikoa bere kabuz azkenian beste dana. Bai. Instrumentu denak dira, zure ustez, gaur eguneko musika edo musika modernoa deituko dutzagu egiteko, danak dire baleko? Nik uste baietz. Berez, etiketa buitzen ditugu instrumentu bakoitza gauza bateako bakarri dela, baina instrumentu danekin nik uste musika estilo diferentiakin lehizkela. Adibidez, oin bai da pianuak eta bai dauzka aukera ezberdinak, elektronikoa, klasikoa eta itxeko, eta musika mota ezberdin asko lehizke instrumentu batekin. Preparauta zauzigela horre ez du zalantzan jartzen, baina ez dakitzetena da gero, horren beste preparazioak gero baduken aukereik erakusteko. Hau da, nahikoa agertoki dauzen edanentzako. Guko ingoz bakarrik kontzertu bat bilau du. Lizarran izango da gure lehenen kontzertua Otsaiak 12an. Eta gero hemen gertuen, nik uste berez bilatzen jartzen basa bilauko itxuzula, baina talde asko darela. Sare sozialetara eta pentsatzen dut izango dozuela asmoa kantuak igotzeko. Bai, pentsatu dauku grabaketak itxea gure kabuz, grabau bai soinua eta bai bideo txikixak edo, eta bai igotzen hastia segure lana. Herriko antzoki izan batu ezaitxugu eta segitzuan agertokira igoko zara, eta kantauko dozu zuk zeuk sortutako kantu bat, bai hitzak eta bai doinuak. Dana zuk sortutakoa, Zelemorea. Bai, itzen dau berba genero indarkerian inguruan, eta nahi nean reflejatzea azkenean emakumeek olako indarkeria jasoten dituenean izaten daben ibilbide bat bezala kantuan historia doia hasieratik bukaera arte emakume horren bizitzia zela jarraituko daben egun hortatik aurrea, gutxi gora bera. Beti betorkizunera begira, ez da? Bai. Segituen entzungo dugu, baina zeuketan duzu gure jolasa zein dan. Bai. Eta hoxe ingo dugu, bai, nik ekarri dut, bat. Ni uste. Zure baukatzu? Bai. Ondo, nik hau emango txot. Ezkeno batzuk batutxugu. Eskerrik asko. Zeuri eskerrak, eta euki eskero, hemen da, bertan izangoa. Zartuko dugu hemen, eta laster, pres baldin bazauz. Bai. Benetan eskertuko dutzugu geuretako espresuki kantatuko dozulako, eta sorterik onena opa dutzugu. Eskerrik asko. Zuei. Datorkio begietan ez daki zergatik gertatu zaion berari, ez daki zergatik izan den
tortura horren esklabu, bide gurutze bat agertu da errepide zuzenean, oreka hautsi da bere bidean. Basamortu baten agertu da bat batean, norabiderik aurkitu ezinean. Ulertezin diren amets gaiztoak dira gauetan, egunerokotasuneko itzalen kontrolik eza. Ulertezin diren amets gaiztoak dira gauetan, egunerokotasuneko itzalen kontrolik eza. Errudun sentiarazten dutenek desestrukturatu dute barrena, baina norabide beretik doazen hankamarkek zabaldu diote bidea. Komunika ezin diren beldurren argia ikusi du amaieraan, basamortuan barren aurkitu du bere oasia bat batean. Puskatu diren zati guztiak elkartuz, lortuko dugu lore berri bat, indar eta adorea batuz. Zelai more berri bati hasiera eman, puskatu diren zati guztiak elkartuz, lortuko dugu lore berri bat, indar eta adorea batuz. Zelai more berri bati hasiera eman, zelai more berri bati hasiera eman.